Eguerdion eta mil esker etorri zareten guztioi. Altsasukoak aske herri plataformak dinamika berri bat ezagutarazi nahi dizue. Oian, Jokin eta Dur gure lagunek atxilotu zituztenetik, azkeneko 14 hilabeteetan gauzatu diren gertaera garrantzitsuenak bilduko dituena. Alegia, Altsasu eskubide eta askatasun demokratikoak jokoan erakusketaz ari gara. Herri eta hiri desberdinetara, baita Europara ere, eraman nahi dugun erakusketa. Pairatzen ari garen egoera salatzea eta datozen hilabete erabakigarrietan konpromisoak lortzea helburuak dituena. Erakusketa honetan 11 panel eta hauei bi gehiago gehituko zaizkie hurrengo erakusketetan ikus daitezke. Baita Euskal Herrian zehar banatu diren asamblearen produktuak gertakariak zabaltzeko. Eta honen guztiaren simbolo bezala munduko bola, urte honetan ibilitako bidea eta egindako kilometroak irudikatzen dituena. Hain zuzen ere, munduari 5 itzuli emateko nahikoak direlarik. Baina baita ere, jende askoren elkartasuna irudikatzen du. Une honetan agenaz hitz egin dezakegu. Apirilean epaiketa izango da, etxetik 500 kilometro hotzetara dauden eta bigarren eguberriak etxetik kanpo giltzaperaturik pasatu dituzten Oian, Jokin eta Dur epaitzeaz gain, zeinei besarkada bero bat bidali nahi diegun, Ainara, Jonander, Julen, Aratz eta Iñaki ere epaituko dituztela ezin dugu ahaztu. Denetara fiskaltzak 375 urte eskatu ditu. Izugarrikeria galanta pairatzen ari gara, oinarrizko printzipio demokratikoak dituen edonor onartu ezin duena. Horregatik izendatu diogu erakusketari Altsasu eskubide eta askatasun demokratikoak jokoan. Altsasukoak aske plataformak beti oso argi izan du muntaia polizial, mediatiko eta judizial batek jota gaudela. Ez dago soilik arriskuan gure lagunen etorkizuna, ez daude haiek soilik akusatuen aurkian. Gizartearen etorkizuna dago jokoan. Askatasun demokratikoa eskatzen dugu, biltzeko askatasuna, adierazpen askatasuna, mugitzeko askatasuna, bizitzeko eta izateko askatasuna exigitzen dugu. Bukatzeko, Altsasuko herritar elkarte zein aniztasun handiko taldeoi eskerrak eman nahi dizkiegu. Izan ere, zuek gabe hau guztia ezinezkoa izango zen. Mila esker gaur ere, gurekin zaituztegun kolektibo eta eragileoi. Bihotz-bihotzez esker mila. Altsasukoak aske. Gurasoen partetik, agur bat. 2016ko azaroan hilabete luze hauetan ezagutu ditugun bideak ibili behar genituela esan baligute, gurasoak taldearen barruan gauden aita eta ama gehienok ez genuke sinetziko. Erakusketa honen bidez, plataforma, gurasoak eta herri bezala egin duguna ikustea zorabiagarri da eta aldi berean harrotzen gaitu benetan. Dudari gabe sufritzen ari gara. Baina sufrimendu honek indarra sortarazi digu. Ez ezagunaren aurrean beldurrik izan gabe, toki urrunetara Iruña, Madril, Bartzelona, Bruselak eta Euskal Herriko herri askotara, eta gure errealitatea pertsona desberdinekin partekatzera eraman gaituena politikariak eta politikarik kanpo daudenak, kontzentrazioak, manifestazioak, lagun eta herrien arteko elkartasunaren seinalea. Simbolikoki 2018 urteko hasierarekin batera, atzerako martxa hasi da. 101 egun falta dira gure seme-alabei egingo zaien epaiketa hasteko. Bihar 100 egun. Epaiketa honetan egiten diren eskaerak bidegabekoak eta kudrela izan ez gain, inolako berme juridikori gabe planteatuta dago. Gure seme-alabentzat ez da inoiz errugabetasun presuntziorik egon. Inoiz ez. Fiskaltzaren aldetik kontutan hartu den bertsio bakarra Guardia Zibilak eta beste akusazioek egindakoa izan da. Bertsio bakarra estatuaren pean dauden hedabide generalistek amplifikatu dutena. Defentsek aurkeztu dituzten adituen froga zein lekukoenak eta froga dokumental gehienak atzera bota dituzte. Eta ordurako, Jokin, Adur eta Oian urte bat eta 5 hilabete emango dituzte gartzelan, epaiketari gabe. Datozen hilabetontan erakusketa honi panela gehitzen joango garela sumatzen dugu. Bizi garen gizartaren osasun demokratikorako gurasoak taldeak duen helburetako bat
ezagutzera ematea, eta jendea gure seme-alabekin eta gure herriarekin egiten ari den bidegabekeria erraldoiaren kontzientea izatea. Fantasia demokratiko batean bizi den gizartea dela, eta giza eskubideen urraketa dela, gaur egun ezinezko egiten zaigu zuzenbidezko estatuaz hitz egin. Apirilean elkartzeko aukera izango dugu ozen esateko. Altsasukoak aske. Mila esker guztiei.